Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Zaintza lana da. Hola du leitmotiv Ana Sarobek. Bera irakasle izan zen, Andereño erresidentziatik pasata, eta geroztik milaka istorio bildu ditu ibilbide luzean. Iruña herriko lehenbiziko ikastoren historian ere parte hartu zuen eta ondarea bertan da. Bitartean, zaintzak segitu zuen. Euskal presoen senidena, euskaldun berriena, pentsionistena. Saltsa guztietan dagola dio berak, badakielako emakumeen gainean erortzen dela ardura, beraz ez harritu kalean ikusten balin baduzu aldarrikapenean. Urte horietan deusere, ni badakit zarrena nintzela etxeko, ama egontzela, aste guzia. Ze, klaro, seme alabak lau izan gara, nahi arrebak. Eta guztiak oso handiak jaio hemen ginen, 5 kilo kintu. Esaten niola, nola nahi zu hori mea izatea handituta. Izan zu nahiko denbora nahi bazenun txartu, esaten zuen berak. Ni zarrena naiz, han bizitu ginen, hango eskolara joaten ginen ere, baina, etxean beti, gure hizkuntza izan da beti euskera. Baina eskolan erderaz, gaztelaniaz. Eta gainera galazten ziguten euskera zaritzea eta hori. Amatxita horiek joaten ziren asko Donostira. Arantzati bat zegoen autobus bat Donostia joaten zela astean Bizpahiru egunetan, goize joan eta herri biltzen zen, eta gero bueltan Donostin eguna pasa eta etortzen zen. Eta orduan jendea asko joaten zen Donostia, guraso joaten ziren, eta gainera amatxek eta bazituzten lehengusuak eta Donostia nahiko ezaguna izan direnak eta hori. Eta orduan nahiek etzekiten euskaraz, eta orduan harremana bazuten gaztelaniaz ere. Amatxi jaio zen amaren ama 1888an, eta berak gaztelania ere osongi zekien. Euskara ere bai, eta gaztelania ere bai. Hasi nintzen ikasten, eskolan iten genuen normal, eta 10 urtetan orduan garai hortan, batxilergo iteko imartzenun ingreso deitzen zena. Eta hortako maixukin partikularrak hartu nituen, eta arkoiztu nintzen, eta Donostiko institutuan inun azterketak egiten nituen. Gero hurrengo urtean ere lehenengo mailan gauza bera. Baina gero, hola ezin zen, ibili eskolan eta gero partikularra eta hola. Eta orduan nire amaren bizkia pisa zen, Elizondoan zegoen apaiz, eta berak ematen zizun klaseak Oronozen, bazegoen kolegio bat neskana, beste mutilena, eta horrea, eraman barko duzu horra. Eta joan nintzen horra 11, kasi 12 urte bete behar nituenen, joan nintzen urrian, horra 2. maila ikera. Baina horrez genuen, egoten ginen, egubriak hartez ginen, etortzen asteburutan eta ez zintzen, etorrian. Orduan nahiko horra. Zetzen kolegio ofiziala da hori, gainitzeko, kursoa pasatzeko, torri bartzen nuen Iruñera. Hemen hor, hori nola da, Gurutze plazan, Plaza de la Cruz edo hortan. Hortze ben institutuan, azterketak itea etortzen ginen. Gero kolegioan ere hasi ziren magisteritza egiten, kolegio horretan bertan. Eta orduan, hasi nintzen magisteritza egiten, gauza bera, etortzen ginen Iruñera, hemen San Jose plazan zegoen eskola orduan garai hortan. Eta hori bukatutakoan, gauzabak esaten zian, oposaketak eta hori. Eta aurkeztu nintzen, aurkezteagatik, baina ez nuen bate, horren gazterik bukatu beharria, gaina gaztelaniaz eta hori emateko, ez nuen gaztean dirik. Eta orduan, Jorge Cortés izaltzen, garai hortan bazegoen ikastola bat, eta horrek, berak, zauzken 3 seme eta zarrena, ikastola joateko etzauken adine itzen zarragoa. Orduan, arantzan zegoen baserri batean euskara ikasten. Eta enteratu zen, ni magisteritza bukatu nuela eta etorri zen etxera. Zaten zen, bihar ditugu irakasleak, Andereño, garai hartan Andereño ditzen ziren, eta hori, Iruña, imaginatu. Eta goratzen dut, garai horretan, bazegon, ez dakit izautzen zuen, kafeteria bahia gaur egun ere badago, joaten ginen, eta zer hori pizkat, oso modernito garai horretan, eta horretzen esaten zuen berak, Jorgek, euskarari mamartzaiola prestigioa. Eta esaten zuen, adibidez, esaten zuen berak, neska batzuk oso modernak hemen Iruñekoa pizkat, hor jarri kafeteria horretan, eta euskaraz jarri. Orduan, ikusteko jendea,
Claro, garai baten esaten zen, euskeraz aritzen mazinena zela, behiakintasunazteko, bai, pizka bat, hola, bueno. Eta orduan, bueno, animatu nintzen, Donostian zegoen residentzia bat prestatu zuten, garai baten magisteritza behartzen nuen, oain bezala. Baina, nahi zitzaion beste kutsu bat eman ikusteko hemengo eskola ezela, ikastola hemengo eskola, euskerakoa. Orduan zen, euskal gramatika, literatura, hemengo ohitura eta beste formakuntza bat desberdina, beste irakasleek itzutena. Eta orduan, ni garai hortan, Antiguan egon nintzen, 2000 zeuden, eta hor egon den, ni egon nintzen ikasturte oso bat, beraiek ordaindu ziaten mantenua, bai, jatekoa eta hori, eta gero, niri tokatu ziren Hernaniko ikastola. Hor zentroan zegoen bat, handia zen orduan. Eta joaten ginen, jan eta hori itxen genuen horretan, Antiguan. Eta gero joaten ginen egunero, ikastolara. Egunero, nik pasatu nituen klase guztiak. Urte hori zen superpolita. Bai, oso lagun onak nituen hor, oso giro polita zen, hor ikastola joaten ginen egunean zar, eta gero hor residentzian bertan ematen ziguten hori, adibidez bare handiaran zena, etorri izan zen txarlaren matematea, Urbeltz argia taldekoa, hori ere bai, Kontxita Beitia, nire oain ikusten dut errek ematen zion gramatika eta olako gauza. Orduan, oso giro ona, eta garai horretan ez doka mairu furi-furian zegoen. Eta imaginatu, Antigo auzoan, residentzia bat denen eskagaztekin, nahiko zehaz zegoen auzoan, oso giro polita auzoan Antigoan. Eta gure kuadrilako batzuk, ez doka mairuko batzukin ligatu zuten, eta konzerto bat Lasarten, eta joaten ginen haiekin. Eta gero haiekin afaltzea eta bazkaltzea, hori kontzertu eta gero. Bai, oso zea politak. Bai, gero etorri nintzen hona, eta ikasturte hori etorri nintzenen bigarrena. Avenida Baionan zegoen bajera batzu zeuden, eta gero gaur egun Irrintzi dorrea dagona hor zeuden zarrenak, orduan garai hartan zuzendaria zena, zegoen hor. Eskola publikoak orduan garai horretan, garai horretan esaten zuten hortan, eskolan ziren gizonak o mutila galde batetik neska bestetik, ez ziren elkarrekin. Orduan ikastola zen justu alrebez, mistoak ziren. Mistoak ziren eta beste pedagogia bat erabiltzen genuen. Adibidez, katalanekin bagenuen harreman handia, etortzen ziren ikastolak ematea, eta hola, Katalunian katalanez aspaldiari ziren haiek. Orduan honea etortzen bagenuen harreman haiekin, eta beste metodologia modernoa zen, asko zen modernoa. Nik adibidez ez nuen, oitu garai hortan, ez nuen otoitza egiten, garai baten egiten zuten, ez. Baina gero, hemen egon ginen Avenida Baionan, etzen nahiko lekurik, eta gero hartu zuten urrengo bigarren ikasturterako hartu zuten hor Montelakartzelan beste olako bajera txiki bat, etxea etzen, zen bajera bat, jarri zuten komun bat, eta gero bi gela. Beste irakasle bat abio, Juan Amari zen, eta ni egon ginen txikiekin hor. Eta jolasteko etzegon patiorik. Etxe torre batzu zeuden, eta inguruan hor biltzen ziren jolasten umea, klaro. Gogoratzen dut, zen hor amatxi bat, zauken bere seme alabak, ustez bizizia zarotzen, minio bera hemengoa. Alaba eramaten zuen, o biloba, una cajita bombones, zola dena soineko, elegante. Minio, klaro, olako lekun, imaginatu nola saltzen zen, tu. Zaten nion, jarri jozu beste arropa bat. Obeto, eske, klaro, hola, ezintzen ez da mugiture, bueno. Oso, olako patioa zen. Eta ikasturte horretan ja, hasi zen ja, izan gintuen bilerak, gero estizioa izan zen. Estizioa, aste santu bukatuta gero, ja orduko ja bereiztu zen, hor izan ziren bi apez, eta ginen hundi zijoazten, simaz, bereiztu zen. Eta gu, batzu joan ginen San Fermin, gaur egun San Fermin dagoen lekura, aste santutan bilatzen haitu ziren, eta joan ginen eta beste batzu pateziganda, gaur egungo pateziganda, ez dakin nun zegoen. Orduan, kriston kanpaina inzuten gure kontra, baina, gu ginera practicantes de amor libre, esgrinela religiosas, amor libre, vamos, en fin. Eta kurso hori bukatu zen hor, eta hurrengo kursoa ja hor, ja normal, eta ja utzi nuen ezkontzeko, nesen arroia bazulako
bi ume, eta orduan utzi nun hori, ja nire lana, kanpoko lana hori, beste lana izan nuen, baina kobratu gabekoa. Niretzat oso gogorra da, nik nire asmoa zen jarraitzeko. Pentsa, larun baten ingenun kursu bukaerako jaia, ikastolan, San Ferminen, hor izizurren, eta astelenean ezkondu ginen. Ulertzen duzu, esan nahi dut, azken momentu arte egon nintzen hor, eta hori damutu nahi zen bakarra izan da hori utzia. Ze, klaro, Franco garaien ematen zuten hori dote bat, zuk lanea uzten bat zenun eta uzten zenun, eta esaten zuten, senarra zaindu eta umeak izateko. Bueno, ikusiko bat zenute ze liburuxka diren garai hortakoak, boa. Hemen bizitu, ezkonduta 3 urtez egon ginen Iruñan, jaio zen orduan semea, bi bizitun berak eta nire semea. Eta gero joan ginen Alfarora, Riojara bizitzera. Eta hor eman genituen 16 urte. Bai. Osa, ebiez nire semeak intzun 3 urtetik hasi eta dena, unibertsitatera joan arte. Eta hori, hor bizitu ginen, hemendik giroa euskalduna, erabat erdalduna. Baina, bueno, eta hor nengoen bitarten ja, seme alaba ja onditzen zijoazten orduan, beti nengoen bueltaka nire lanan historia, kanpoko lanan historian. Orduan ninun prestatu eta aurkeztu nintzen negara. Aten nun nega eta orduan joan nintzen tuterako eskoltegira, ekara. Bueno, urte asko etxen eman da, eta baina oso ongi. Eman nun klase tuterako eskoltegian, gero gau eskolan eman nun baitare argeda zen, bai, Koreilan ere bai. Eta, klaro, gero batziren, adibidez, institutuan, tuterako institutuan, batziren irakasleak eta hori, dena gaztelania zen oski. Baina hemen Nafar gobernuak ematen zuen laguntza bat taldeak egiteko euskara ikasteko nahi bazutenan. Eta orduan, niri baten nintzen, bihartzen magisteritza eta beste titulu horren bat, eta ega. Orduan, nire izenen eskatzen genuen aekatik, nire izenen, eta orduan ematen dituen talde batzuk institutuan eta baita eskola profesionalenetik, aurretutera. Eta izan genuen, 3 urte egon nintzen klaseak ematen haiei. Hartaz aparte, eta gero gau eskolan, hori, tuteran, edo Koreilan, azkenak urteetan, da hori. Koreilan egon nintzenen, eskatu genuen, zeklara hor posible zen, garai horretan, eredua ematea eskoletan. Ze, klaro, zonaldaka eta jarraitzen dugu berdin. Orduan, aritu ginen, pizka mugitzen aikatik eta hola, ea posible zen eskoletan, klaro, hori legez posible zenun. Miozuk zentro bezala ez bazenun eskatzen, ez zegoen aukerarik hori egiteko. Orduan, batzuk zauna bagintun eskola desberdinetan, eta egin genolako kanpainatxo bat, eta gero hasi zen, ez da asko, bino behintzat, zerbait. Nik Koreilan hasi nintzen ematen, eskolan hori hasi baino lehen, estraskolarra umekin. Ni bukatze, ematen hona zalen umekin, estraskolarra, euskera, eta gero itxen genuen hori, gau eskola, hori. Eta adibidez, argitasen ere, joan nintzenen, hori zen ez utzi ziguten eskola zahar bat, berria bat zegoen egina, usta gizien bat ginen, ikasle etorri ziren. Mundu guztiak erretzen genuen orduan. Estufa txar batek arri zut norbaitek, kristonotza, klaro, dena erabile gabe eskola, klaro, zarra zen. Eta hori, denak erretzen, eta azken esan genuen, mesedez, uz ezagun erretzeari, eske bestela hilko gara, ben. Eta, hor, baina oso, giro polita zaurko, euskalduna, euskalduna izan nahi zuena, eta oso giro ona. Herriberen egia da, ni oso gustora. Korrikak ere, inditugu ezakizen bat, horritzen naiz baten, Koreilan egon hortan, goizeko 5etan pasatzen zen Koreilatik korrika, imaginatu. Eta niska bat banun, bere aitatxi eta osaga bat tortzen ziren gau eskolara. Goizeko 5etako joan izan antzegon bera, bakarrik, nire zai, korrika ibiltzeko. Eta gero, zintroregotik Astejonera bazegon, eta hor badire kilometroak, askotan jenderik ez dagona. Eta hori, horretzen ez hori nire senarra eta nire semea, ni bere bi alabekin, kotxekin, eta haiek kilometroz etzegon jendea lekuko horik eramateko. Eta gero hortikan ja joan ginen iparraldera.
gu bizitzera, egon nintzen 2 urtez. Eta hor, Donibane Loitzunera. Orduan, Donibane Loitzunen ere, eman dut 2 urtez horko eskualtegian. Eta gero ja beriztu, eta etorri nintzen Iruñera, eta Iruña jarraitu nuen. Aldezarren, Noainen, Beriainen, koordinatzen nuen gero Iruña herria, eta orduan gau eskolaren eman bertzen nuen klase. Orduan, haiekan, gero ezautzen duzu jende pila bat, hola, posibiltzen zera lekuz leku, imaginatu. Nire semea egonda Parisen. Urte, ja bazkila 5 urte da mazkila hemen zanen, bai? Baina Parisen egonda. Eta gu hasi ginen joaten ginen ostiral gauean, adibidez, literan. Hendaiara joan, litera hartu eta goizen arat. Gero, claro, Paris, badakizu nola den. Ile-de-France, pues ez da Paris hor, ez da aletuta hor zaude, pum. Ibili behar duzu, imaginatu. Berak baditu 2 alaba. Zarrenak ere ama dauke barruan, biloba zarrenak. Eta orduan bilek ditu. Eta beste txikina, kere, baina, jaiotzetik daude bueltaka hor. Ez era dut, jo amartzen nuen umekin, nire tokatu zait zarrenakin, gehiago joa, eta txikiekin, bere amakin joaten zen. Edo joaten da normalean, baina zarrenakin, ni. Eta beste bere amona, 2 joaten ginen. Hartzen genuen. Joaten ginen, ez ginen literan, joaten ginen tren, TGV, bai? Hendaiara joan, kotxe utzi, eta joaten ginen Bizpahiru egunerako. Gero hartu trena, gero hortik, monjatara edo hotela, edo depende egun ze lekutan zegoen, Ile-de-Francen ibili da ez dakit zenbat espetxetan. Orduan gogorra, zen edu gogorra, gero bizita joan abertzen moz dagoen, nola umeak aurra nola joaten den, umeekin joaten zarenean, ni bakarri joaten nintzenin, eta ezberdina da. Baina aurrakin joaten zarenean, lehen gogunen adibidez horrekin lotuta, batek idatzizun gera, familiar batek idatzizun, eta ebera jartzen zuen oain. Badago artista espainol bat, ez dakin hor hildula, eman diote beziguziko espetxea, eta orduan jendeak ejatzen esanez nola familiarrek imar duten alako bidaia, alako gastua, alako zea, eta horiek ez dutela zigorrarik. Eta familiarra horrek esaten zuen. Gu horren mandu 30 urte bino gehiago. Estatu barna, Frantzin, bitu zenbat egon diren Frantzin ere. Eta horri biligara, inorrez da oroitu horretaz, gu demora guzien esaten dugu. 16 pertsona badaude hilak errepidetan, olako istriputan. Eta inork ez du esaten, oain ematen du guartzen direla, familiarra bagaudela, gor egon gara. Nik hemen udaletxean egon ginen, istripun zea iteko, eta familia batzu joan ginen, nik esan nuen, gu ez gaude zigortua familiarrak, gure seme-alabak daude espetxean. Orduan, logikoa da, seme-alaba horiek egotea bizi diren, edo nongoa diren hor. Aparte, gero, hor dispersatuta eta nahiko bakanduta egon dire. Zan edut bat, 2, gehienez igual espetxe batean ulertzen duzu. Eta gero, zu balima zaude zure lurraldean, edo zure herrian, jartzen zu telebistaz, jartzen zu irratia, entzuten zu zure hizkuntza, hor emango dizuten jana da, zuk normalen ohituta duzun janari hori, orduan, nahiko gorra da barrenen egotea, eta gainera, hori ez baduzu, hori denak kontra balima duzu. Parisen egon gara, urte asko, bain 5 urte damazkigulan emezanen, baina, hurbilago dago, baina alarek, ez da hemen edo Donostin edo ez da berdin. Horainek ez da, erabat ez da bukatu. Eta dena dela badirek gero gainera nola ze kondenak izaten dire. Zek ikusten duzu edo zin zea beste zeatan, gauza berekin, askoz ez denbora gutxiago ematen dute. Ez dire respetatzen historia horiek. Dena mendekoa izan du da, bengantza bat. Orduan hori nabaritzen da. Duten froga batzuk, justu urtarrilean utzi nula, eta inzituzten froga batzuk teknikaria, euskara teknikaria, daude euskaltegien, oain euskara bidea deitzen da,
eta ordezkapen bat egiteko, behar zuten zerrenda bat egin, eta orduan atea nuen hor, eta deitu ziaten berela, zerrenda egin, eta deitu ziaten, eta orduan hartu nuen, bi klasea ematen ditun, bat goizen 7 behitzitara, eta beste bazkalondoan 8 zeitara. Hori da, administrazioak ematen duen ordua langileari eta gero berak bakoitza bere ordutik. Eta horren nintzen 6 hilabete, eta justo hor nengoela deitu ziaten xantreatik, Axularretik, eta eskaini ziaten, eta utzi nun, ordezkapen hori utzi nun, eman ziaten urte guztiko kontratu hain ziaten. Eta hor nengoela, lanen nengoela, hainun, atean ditun oposaketa, 54 urtekin. Eta atean ditun, xantrean hor, gero barazoinen, 2 urte Lizarran egon nintzen, nik hartzen nuen euskera ematen, berez ereduan ematen nuen. Baina gero jaskatu nuen pasatzea tutoritzara, eta hartu nuen Burlatako eskola Ermita Berrin egon nintzen 7 ikasturte. Hortik, nire asmoa zen jarraitzea, ze, lehen hasieran esan dizuetan bezala, etxeko lana eta hori itxegatik, banituen hor urteak kotizatu gabe. Orduan, pentsatuz horregatik utzi nuen AEK, ni AEK oso potzin egon, baina oaingo garaia pensionista bezala izateko, esan, zaiatu behar dut joaten eskolara. Eta orduan, eskinizean hezkuntzak ez nuen eguneko una, 75ekin, eta orduan, 70 arte tope aukera nuen lana egiteko. Orduan, asmoa nuen jarraitzea. Baina labetik deitu ziaten liberazioa egiteko, 5 urte egon nintzen hor liberazioa egiten, kobratzen nuen soldata irakaskuntzan, eta gero aekan, hori laben. Eta, ongi, desberdina, baina, aurre eskolakoekin eta hola ebili nintzen, eta, horre desberdina, baina, beste gauza bat ikasi nuna, jubilatu baino, Eta gero, jubilatuta gero, salsetan nago berriero, esan dut, ez dutela nire ritmoa gutxitu. Hori, adibidez, berehala sortu genuen 19an, nik abenduan betetzen juz bukaeran urteak, orduan 18an bukaeran, justo 70ekin jubilatu nintzen, eta orduko Euskal Erkidegoan antolatua zegoen, banun kontaktua batzukin, honekarena. Orduan, eskubideak ere nola gelditzen dire, esan nahi dut. Zaintza hori ez dago bezaldetik baloratua, esan nahi dut. Ematen du, ez dela lana, ze lehengoan batek esaten zuen, Facebooken ikusi nuen, hori, ez du lanik, ez lana egiten du, gertatzen dena, kotizatu ez du la. Horregatik, horren errebindikatzen dugu, mundu guztiak izatea pentsio minimo bat behintzat, gutxienez, ze hori gizarteari lan bat egin zaio, ere ez familia makar egin da gizartean ere. Gutxi gora bera, Nafarroan daude, 51.000 ez da iritzen, 1.080 mino gutxiago kobratzen duten pensionista daude. Hoitatik 160 piko emakumea dira, imaginatu. Orduan gertatzen da, hori batzuk esaten dut, emakumeak ezketzaio iristen. Gertatzen da, bat ezkonduta balima dago, edo bikotea balima du, esaten du, senarra badu. Ez, guk hemen eskatzen dugu pentsioak izan behar duela personalak, ez familiarrak. Horretzen, adibidez, Nafar gobernuak ematen du, hasi zen oen dela gutxi, egon ginen parlamentoan egon gara bizpairu aldiz, eta hasi dira pixka konpentsatzen pentsio txiki hori, pixkanaka igotzen. Nioza gertatzen da, zure bikotea, zu kobratzen bazu 600 euro, badagoela jendea 600 euro kobratzen duna, eta bere bikotea kobratzen badu, bere lanen, bere fabrika horretan kotizatu duelako, normal bat, ez dioten bere emazteri igotzen, ulertzen, hori da logikoa. Horren, arrakala oso ondia dago, soldatetan dago eta baita ere pentsioetan. Eta, klaro, pentsioak esan du, ezkondu bat zaude, gero, zenarra hitzen bada, baduzu pentsioen, ez. Berez, izan barko luke, bakoitza berea. Guk eskatzen duguna da pensionista, gaina 1.080 gelditu da, hori zarkitua gelditu da, beharko luke 1.200 gutxienez, 1.200 eta piko behintzat gutxienez. Gutxiengo soldataren oski igo beharko litzateke igo, ulertzen, bizitza igo da pila bat. Orduan ezer, zegoen bat, hor miseritan bizi guzia lanen aritu bat beste, eta gero miseritan bizi, ez da eskubiderik hortarako. Bizi behar dugu, nahiko ongi, ez dugu eskatzen lujo hori bizitzeko, baldintza zea batzutan, hori da. Zaintzari buruz eta ari gara, ez gu zaintza egin duguna, baizik eta guk, momentuz ongi gaude,
Baina, zen dut, nozpaitxere beharko dugu igual, edo igual ez. Baina, orduan, nola nahi dugu zaintzea, hori da. Nik goratzen dut parlamentoan, baten nik esan nun, nik ez dut residentzia, gaur egun dauden residentzia bitara joan nahi. Ez banago ongi. Nik ez dut nahi. Adibidez, nik nahiko nuke, adibidez, orain dela urte batzuk, Dinamarkan adibidez, 87an, galazi zuten residentzia handiak egite. Eta orduan saiatzen zen gau impostok dire handiak, zergak. Baina hemen guk pagatzen dugu, pagatzen ez dutena dile, aberatsak, hori bai ordaindu behar dutela gehiago. Orduan, servizio publiko nahi ditugu. Nahi dugu publikoak atenditzea persona guziak, zea guzitan. Baina, klaro, hortarako, imar dire, ordaindu, bezak eta abar, ulertzen. Orduan zer, saiatzen ziren, saiatzen dire, etxetan zaintzen, zeren dut, bakoitza bere etxean gelitzen. Orduan, jarri behar zaie, nik ere hori nahi dut, ni bizi naiz Aldezarren, ni nahi dut jarraitu Aldezarren aldik eta gehien. Ni oso gustora nago hemen. Orduan, ezin balin bat da, Alzheimer duzula edo ez dakizer, igual izatea, eguneko zentrok edo residentzia zure auzoan zu bizitzaren leku horretan. Zezuk, persona bat ateratzen bazu bere kontestutik, desubikatzen da segidun. Personak, ja behin adina batekin ingresatzen bali mazaitu uste hospital batean, egoten die bizpahiru egun, erabat galduta daukete, ezakiten nun daude, karo, igual gaixori daudelako, jo que se. Eta hori ere zaindu behar da. Ni badakit, ni ditut 76 orainik ez, baina aurten izango ditut 76. Nire burua ikusten dut ez dutela 20 urtetan bezala. Baina ni pentsamoldea, ni jarraitzen dut gutxi gora bera lehen pentsatzen nuen moduan. Eta ez dut inongo problemarik umekin, gaztekin hitz egiteko, gai askotan, hombre beste batzutan igual ez naiz hain aloro egon gozaten duten bezala. Baina saiatzen naiz, irakusten dut asko, eta nago eguneratua berritan eta beste guzitan. Eta nago jendearekin, normalean. Eta ni horregatik esaten zuet, ni residentzia batean ordena zarra daudena, ni nahiago dut bizi nire auzoan, umekin, erdi zeakin, mundu guziekin aukera duzu hitz egiteko. Eskolan ere lehen, edozin gaitza edo ez gaitua zen persona bat, ez zen joaten eskolara, ikutzen zuten etxetan gordeta edo zentro berezi batzutan. Aspaldi aldatu zen historia, zergatik, berez gizartean bizi behar duelako persona horrek ere, eta orduan, zarra gauza bera pentsatzen dut. Kaixo, Ana. Aspaldi ezagutzen gara, gehiena behin laben sartuta, baina zure bizia izatu da beti langileen alde, hasieran euskararen alde, feminismoan alde, gero behin jubilatu ezkero hor geunden pensionistekin eta emakume pensionisten talde bat sortu genuen Hego Euskal Herrikoa, Honeka taldea. Eta hor ere buru belarri zaude. Beste batzuk ez duguna egiten, zuk egiten. Eskarrik asko denangatik. Eta ez esan baitare presoen munduan egin duzun lanagatik. Eskarrik asko, Ana, musu handi bat. Berdin, Arantxa. Agur. Agur. Ez zen beharrik, hombre, ja. Eskarrik asko bai. Eskerrik asko zuri, Bai, txeka. Zer lotxa. Ez, mira estu, ezagutzen ez duzuna.